Noni zatoz? Nire lagunekin jolasten nago naiz, Bere kreua bukau da orain dela 20 minutu. Eta badakizu zer ikusi eten zu gabe. Zer? Udaberriko festako jokua. Eta badakizu zer joku zeuden. Ez gogoratzen. Zeuden txorri jokua, boluak, zinta jokua eta abar. Gogoratzen naiz. Nahi aldezu ikusi bideoa pixkat gehiago gogoratzeko? Bai, nahi dut. Ikusi. Palometak ekarri behar nituen.